Gaitezen gaurko lehendabiziko gaiarekin, kontzertu solidario baten berri eman nahi dizuegulako, orain izan ere, Saharari kantari kontzertu solidario ospatuko da otsailaren 28an Euskaldunan, Euskal eta Saharar artistekin batera. Halaxe eta kontzertu horretan izango den artista bat eta antolatzaile bat gonbidatu nahi dugu saiora. Biba Itxaso Andueza eta Iker Lauroba. Arratsaldeon, Itxaso eta Iker. Arratsaldeon. Ongi etorri, zer modu? Esker. Erki. Bueno, antolakuntzarekin hasiko gara. Itxaso, Euskaldunan, Sahararen aldeko festa handi bat, aldarria handi bat, ezta? Nola daukazu aurre ikusita egun hori? Egun berezia izango da, zalantzarik gabe. Kontzertu bat baino gehiago izango da, ekitaldi handi bat, elkartasunez betetako ekitaldia eta baita artez betetakoa. Musika, dantza, bertsoa eta gure hizkuntza eta gauza berezia izango da. Bai, kartele ederra osatu duzu, besteak beste Mikel Urdangarin, Eñauto Elorri eta Olaia Intziarte Itziarrituño, Iker Lauroba supertan izango zara? Bai, noski. Iker Lauroba ere bai. Nola osatu duzu halako kartela? Ez dugu sinistu ere egiten. Nik uste dut, gure euskal artistak oso eskuzabalak direla eta engaiatuta daudela. Kasu honetan gainera, beraietako gehienak edo guztiak esango nuke, badaukaten nolabaiteko lotura bat Sahararekin, Saharar herriarekin eta beraien kausarekin. Orduan, harrigarria badirudi ere, errez lortu dugu beraien baietza eta oso eskertuta gaude, ze beraien bitartez lortzen duguna ez dugu beste inolaz ere lortzen. Beraiekin edo beraiei esker ikusgarritasun pixka bat emango diogu kausa honi. Iker, Saharari kantari, zuk Itziarrituñoren elkarlanarekin abestu diozu, Saharari, ez da, lehen ere abestu zenion, eta beste behin ere beste kantu bat, ez da? Hori, disko bat kaleratu genuen iaz, odula 2 urtea, izango da diskotik ez, 2 urte. Bai, eta bertan gaude Saharari kantari lehiaketa zen hortako artista batzuk, eta artean Itziarre ere egon dago Sahara jaialdian, eta eta horre ginen artista batzuk diskori osatzen. Iker, zu bertan ere izan zara, errefuxiatu kanpalekuetan ere izan zara, ez da? 3 aldiz. Bai, ikusiko dugu eta gero hitz egingo dugu. Bai, hementxe Iker Lauroba, Saharan. Zure azala, bandera bat bezala, ikaratzen dut laztantzeko gure arteko, aduanak pasala, begiak zabaltzean berriz ere, ukabilak itxita dira dut joka. Bai, hortxe izan zinetena, badira urte batzuk ez da, izan zinetela ez da? 2015an esango nuke, 14an irabazi genuen lehiaketa eta 15an juinen. Bai, okerrez banaiz, Beñat Gaztelumendiren hitzak ez ziren, abesti horrenak. Eta horren ondorio edo izan zen, saria edo izan zen, bertara joan alizatea, ez da? Hori, eta bertagan ospatzen zen Sahara jaialdian, kontzertu bat eskaintzea, eta bertan igarotzea 5 egun. Horrego nintzen lehenengo aldiz. Gero urrengo Sahara jaialdien ere bai joan nintzen, ikusle moduan. Eta 2 urte berandu gara bai joan nintzen familia berdinaren gana berez kanpamentuetara. Itxaso, Saharar artistak ere izango dira? Aziza Brahim eta Suilma Ali esaterako, nor dira? Hori da, biak dira ezagunak, baina bereziki Aziza Brahim da Saharar artisten artean ezagunenetako bat. Europa mailan eta mundu mailan ezaguna, aurrekoan ez genuen lortu, eta guretzako ore handi bada etortzea eta gurekin proiektu honetan parte hartzea. Sahararen Errepublika aldarrikatu zela, 50. urteurren borobila, ospatzeko egune ere izango da? Hori da. Horregatik nioen oso gauza berezia dela, ze testuinguru historiko batean gaude, eta kontzertu honen bitartez esan nahi duguna da, Euskaldunok ez dugula onartzen, 50 urtez herri bat okupaziopean eta errefuxiatu bizi behar izana, ez dugula onartzen hirugarrengo herriek beraien herrialde aberats horretan baliabide naturalak espoliatzea, ez dugula onartzen nazio batuetan urtero erreferenduma ospatzeko asmoa berritzea eta erreferendum hori ez ospatzea, hori guztia adierazi nahi dugu, ze Euskal Herrian, Euskaldunok eta Sahararrok
betidanik izan dugu harremana, betidanik senide izan gara eta uste dut elkartasuna modu ezberdinetan adierazi dela eta adierazten dela, aurrak harreran hartuta udaran, edo karabana solidarioak antolatuta, edo erakunde mailan baita ere lankidetza proiektuak eginez, bai herri mailan elkartasuna dago, baina baita erakunde mailan ere bai. Baina, hau da, elkartasun hori adierazteko modu xamurrago bat, politago bat. Jasone, berriz ere kulturaren bidez eta solidaritatearen bidez egin beharko da politikarekin egiten ez dena, ezta? Bai. Bueno, egia da askotan, eta ze ederra berean, kostatzen zaigun ez da oso argiuki justizia dela eta zema zapalkuntza batzutan gaur egun kostatzen zaigu kalera ateratzea, baina estadioak betetzeko gai gera, ezta? Orduan musikaren bitartez eta musikari esker elkartzen gera beste mezu batzuk ere transmititzeko, eta hori dauka kulturak bere alde, ezta? Ez daukala kolorerik eta batzen gaitula jende asko zerbaiten alde edo zerbaiten aurka. Plazeretik ere bai, ezta? Eta oso importantea, xamurtasuna, aipatu duzu, modu xamur baten bitartez, baina mezu potente bat botatzea. Gaina eta beraiek ere sentitzen dute eta eskertzen dute elkartasun hori ez. Bako jaialdietan azkenan importantea da, jendea biltzea importantea da, ez bakarrik emanaldiaren eguna, baizik eta horretik egiten da lanketa guzti hau, ez? Saharrik kantari egiten den promozio guzti hori, azkenan jendeak ikustea eta sentitzea behintzat ez ditugula ahaztu, importantea da 50 urte eta gero, beraiek oraindik daukaten erresistentziarako indarra, kemena, eta azkenean oso eskerronekoa da parte hartzea eta behintzat jendea etortzea, eta kontzertu honetan egotea, azkenean ez ja bakarrik emanaldia beragatik, ez? Baizik eta egiten den aportazio guzti horregatik ere bai. Eskudero, Ikerrek esan du, ez da ikusi dugu bera Saharan izan zen, Saharako artistak ere hemen izango dira, Saharakoek zerbait eramango dute euren etxera eta Ikerrek ere handik zerbait ekarriko zuen Euskal Herrira. Ziurrenek Ikerrara joan baino aberatsago itzuli izango zinen, hori segurua da. Errepikatu duzulako bidaia eta zer horri aberastu zaituelako. Irakurtzen nuen Sahara berez ikaragarri herrialde aberatsa dela, badu petroleoa, badu hondarra hainbat gauza azka, baina interes ekonomikoengatik beste askotan gertatzen den bezala, herri zapaldua da eta guk horlakoetan gertatzen den bezala herriaren indarra behar da, gu euskaldunok seinidetuta gaude beraiekin, eta hemen baditu hainbat eta hainbat elkarte eta eskerrak artistoi. Begira, ni Andoaingo bertso eskolaren parte naiz, urtero antolatzen dugu Sahararen aldeko bertso saio bat, aurten martxoaren batean izango da eta Maialen zu kantarian izango zara, eta eskerrak artistoi, Maialen Iker zuek bezalakoengatik, behintzat babesau sentituko dute beraiek. Eguerdiko 12 izango da hori, eguerdiko 12 martxoaren batean. Orduan asteburua izango da, ez da? Asteburua. Larunbata da. Ezin duzu. Ez, larunbata da. Eta otsailaren 28an izango da kontzertua, Itxaso, sarrerak eskuragai daude, salduta daude, zer egin behar dugu gerturatzeko? Euskalduna Jauregiko webgunean daude salgai, oraindik badago tokia, eta animatu nahi dugu Euskal Herri osoa bertan egotera, ze errepika ezina izango da bakarra. Ez dugu gira bat egingo ondoren. Egun horretan bakarrik, Bilbon bakarrik gertatuko den gauza bada, eta oso berezia. Palestinari ere keinutxo bat egingo diogu, Palestinako artistekin, eta, hoxe, animatzea jendea. Egun handia izango da, ez da Iker Euskaldunak arna sartu behar da ondo Euskaldunan sartzeko, ez da? Gainera, lako ekimen batean parte hartuta, emozio bereziak izaten dira. Esan beharra dut, atzo egin genuela entxegu bat, pixkat ikusteko... Eta? Eta kontzertu ederra izango da. Bi artista palestinarrak etorri ziren entxegura, Ahmed eta Nur, beraien kantu tipiko bat abestera, lagunduko diogu musikalki beraien banda bezala. Eta zerbait oso berezi izango. Ederra. Bueno, Itxaso eta Iker eskerrik asko benetan hemen izateagatik, eta hortxe apuntatuta daukagu fetxa eta data, eta jende asko joan da, Euskaldunera. Beste ezagula, Euskalduna.